Hasi aurretik, maila lagun ditudanak aurkeztuko ditut. Ezkerretik hasita, Aliza Birain, Ereiten enpresako kidea da David, eta Ereitenek kultur zerbitzuak eta eskaintzen ditu, eskaintza zabala nire ondoan, alaitza izpurua, usube gudaren egotzia eta garapen sozioekonomikoaren ardura duena, eta nire eskuinean Aurkene Altzua, Urmetrika enpresako sortzaileetako bat. Ikusten duzue ondo lagunduta nagoela, nire buruari aurkeztuko dut, bisaberan egin nahi zuztuko. Esaten nuen ondo lagunduta nagoela, gaur turismoari buruz hitz egitera gatoz, eta nik uste osagai desberdina gaudela hemen, batetik bururari gabe udalaren ordezkaritza bat, ikuspegi sozioekonomikotik eta zer eskaina baduelako turismoak. Baina bestetik, turismoa hitz egitera etorri gara eta dauzkagu hemen enpresatako ordezkariak eta enpresari azken batean lantzen dute guretzat oso garrantzitsua den aspektu soziala eta kultura arloa, ez da kasualitatea David kultura enpresako kide izatea eta ez da kasualitatea Aurkene Urmetrikako kide izatea, horrela azterketa sozialak eta egiten dituen enpresa bateko kide. Horrek osakera horrek berez adierazten du zer nolako ikuspegia edo daukagun guk turismoari buruz. Lehenik eta behin beraz, esan behar dizuet, gaur aurkezpen honetan turismoari bultzada bat eman nahi duguna usurbilen. Horrek ez du esan nahi zerotik hasten garenik, inondik ere. Lehen ere urte batzuk badira usurbilen halako ahaleginak egin direla turismoari indar bat emateko, baina iruditzen zaigu ahalegin horiek heldutasunera iritsi direla nolabait, eta gaur esan dezakegula, turismoak badauzkala osagai desberdinak nolabaite bultzada benetako bat hartzeko. Eta beraz, gure asmoa da bultzada hori ahalik eta modurik egokienean ematea. Gogoeta bat egin da, gogoeta partekatu bat, gure azalduko dugunez, eta baita ere gogoetatik harago ikuspegi praktikoago batetik ekintza plan bat ere begiratu da. Esaten nuen ez garela utxetik abiatzen, urte batzutatik ona egon direla berri halako ekimen pribatuak, egin desberdinek egin dituzte saiakerak, jendea erakartzeko, egin dira baita ere egon dira ekimen publikoak, eta gaur egunean nahi duguna da dagoen horretatik abiatuta horietan jaso eta bestelako bultzada eta ikuspegi integratu batekin hori da nahi kalide egin eta ekimen berriak ere martxan jartzea. Nola hasiko gara eta honetan? Lehenik eta behin garrantzitsu iruditzen zaigu galdera batzuk egitea. Galdera nagusietako bada nola ulertzen dugu turismoa. Horrekin batera, turismo hori usurbilen nola egikarituko den, eskaintza hori nola gauzatuko den, nola diseinatuko den, eta dudarik gabe horren ondorioz dator hirugarren galdera bat, eta da ze bisitariri begira arituko garen gu gure turismo eskaintza hori planteatzen. Zer da beraz guretzat turismoa? Turismoa hasteko eta behin esan beharra dago jarduera sozioekonomikoa. Bistakoa da hori, baina nik uste ezin dugula hori ahaztu. Baduela osagai ekonomikoa, garapenarekin lotua, eta noski oso garrantzitsua da, gure herrian ere, eta hori begira ere. Baina, fijatzen bazarete ez dut esan jarduera ekonomikoa, esan dut jarduera sozioekonomikoa. Eta ikuspegi sozial hori, gizarte ikuskera hori guretzat ere oso garrantzitsua da, eta ez dugu inola ere bigarren baten utzi nahi. Guretzat, turismoa interakzioa da. Herrira etorriko denaren eta herritarrain arteko interakzioa. Hartu eta eman, edo nahi baduzuen eman eta hartu. Eta hori, azken batean, elkar aberasteko eta elkar ulertzeko tresna bada. Bestetik, interakzio hori ematean oso garrantzitsu iruditzen zaigu balio batzuk izakera bat babestea. Hau da,
asmoa ez da inondik ere, gero zenbat eta jende gehiago etorri orduan eta hobeto. Ez da hori gure moldea. Gure moldea da, jendea erakarri bai, badugulako zer erakutsia, badugulako nolabete guretik eskaintzeko, baina hori guztia egitea herriak berez duen nortasunari tinko eutxita. Zein dira usurbilek dituen nortasun ezaugarri horiek eta beraz zer du usurbilek erakusteko? Hasteko eta behin, gure ustez usurbilek binkulo nabarmena du, azkeneko hamarkadetaren nabarmen ikusi da, euskararekin eta euskal kulturarekin. Eta hori da, guretzat, zutarrietako bat. Gainera, badira beste balore batzuk, herrian, itzezizkigunak oso interesgarriak esate baterako, badauzkagu balore paisatistikoak, ingurumenari lotutakoak, badaukagu baserri munduak eskaintzen dituen baloreak, eta horre guztiak eta gure kokapenak egiten du Usurbilgo eskaintza bereiz, beste eta ez bezalakoa, eta iruditzen zaigu gure txikitik ere badaukagula eskaintza oparo bat, eskaintza aberatz bat jendeari erakusteko modua. Esan dut ez dugula gehiagizko ez dugula masifikaziorik nahi. Neurri batean iruditzen zaigu garaiz gaudela hirietan eta gertatu diren bide horietatik edo bide horietara ez lerratzeko inongo babesik gabe, haien esperientzietatik ikasteko eta gure izan daitekeela eskaintza osagarri bat. Hau garbi dago, gure inguruan eskaintza turistiko aski zabalak daudela, ez dugu Asturiar hiriburutik gertu bizi gehala, ez dugu Asturiar kostaldetik gertu gaudela, baina hona datorrenak gu Usurbil bisitatzen gaituenak badaki hemen topatuko duela beste zerbait. Eta beste zerbait hori, hain zuzen ere, osagarria da destino turistiko ohikoetatik ohikoen osagarria izango da. Horiek esan da, bi ardatz edo diseinatu ditugu gure eskaintzari begira. Bata, arte garaikideari edo lotuta dagoa. Dagoeneko jarri dugu martxan esperientzia bat, eskaintza bat, eta da Harria Hitz ibilbidea, hemen herriko gunean dagoena. Eta Harria Hitz ibilbide horrek irudikatzen du tradizioaren edo narazue gizarte molde baten eta modernitatearen edo arte garaikidearen arteko transizio hori. Usurbilen, 70ko hamarkadan, halako astindualdi artearen eta kulturaren inguruko astindualdi bat gertatu zen, eta, esan dara dago, ez dut amairu bezalako mugimenduek nunbait urti bazuten halako toki referentziazko bat, segurazko horietako bat, Usurbil izan zen, ezta? Orduan, ibilbide honek oso modu grafikoan erakusten du nola herri batean gertatu liteken edo gertatzen den iragan tradizional baten eta etorkizun garaikide moderno baten arteko transizioa. Beraz, hori da, uste dugu, ardatz importante bat gure osagaian. Eta horrez gain, baita ere planteatzen dugu slow moduko edo kulturari lotutako beste ardatz bat. Slow hori zer da ulertzen kasi niri erxa horita zait fast ez denaren aurkako zer bedala esatea, alegia kontsumitu eta bota kultura horren kontrako ikuspegia, ezta? Esperientzia pausatuk, esperientzia erlajatuk, horien bidetik jotzea. Eta hor, iruditzen zaigu, gure paisajeak eskaintzen ditula hainbat aukera. Esate baterako, eta duen adibide batzu baino ez dira, badaukagu lanketa bat egita hori ibaiaren inguruko esperientzietan. Hori ibaia, guretzat, altxorra da, ikuspegi askotatik begiratuta da altxorra gainera, bai montarearen ikuspegitik, bai etnografiaren ikuspegitik, bai arkeologiaren ikuspegitik, bai paisajistikotik, hau da, aukera paregabe eskaintzen ditu esperientzia oso aberatsak izateko, eta iruditzen zaigu slow ikuspegi hortatik oso aukera politak dituela. Baina
baina horrekin batera adibidez, usurbilek sagarraren eta sagastien eta sagardoaren kultura oso berea du, eta hortan ere ez dugu nahi masifikazioen bidetik jo, baizik eta kultura horren inguruko esperientziak eskaini nahi ditugu, eta ez dezagun ahaztu, sagarrarekin batera eta sagardoaren kulturarekin batera daukagula arduraren kultura. Beraz, Aranon osatzen diren bi elementu oso garrantzitsu gure kulturan, sagarra eta ardura batera gertzen zaizkigu, eta hori Usurbilek eskaini dezake. Beraz, beste hainbat ibilbide eta errelato eta bere bat ditugu hemen lantzen, baina horren guztietan esaten du bainoen uste importantea dela orain artean egin dugun hausnarketa hori sozializatzea, herri eragileekin eta agenteekin hori guztia partekatzea, eta horretarako gaur hemen prentsaurrekoan iragarriko dugu zehazko ditugun herriko eragileekin batera hori egiteko. Izan ere, irutze baizaigu eta gure ikuspegiak hala eskatzen du gainera, holako proposamen bat izan daitekela inondik ere egin goiti-belako eskema batekin, udala proposatzen du hau egitea. Horrek eduke zentzurik izango gu eskaintzen ari garenarekin. Beraz, gure asmoa da guk aurrelaketa bat egin dugu, badauzkagu proposamen batzuk, baina horren guztia noski behar du eskatzen du herri eragileekin partekatzea, herri eragileen onarpena, eta oso importantea herri eragileen implikazioa. Turismoa, esan dezudan bezala, esperientzia bada, elkar eragin behar dute herri eragileek eta kanpotik datu zenek, eta hori guztien noski egiten da, herri eragileek berentzat hartzen badute gure turismo eskaintza. Beraz, gure sozializazio eta lanketa hori buruz hitz egiteko, jarraitzen da. Xabierrak esan duen bezala, ustez, batetik handakaula toki ekonomia, bertako komunitatea edo arlo sozial hori, azpimarratu duen arlo sozial hori, eta bestetik lurraldea edo herria, espazioa bera. Gure helburua izango litzake egitasmo orekatu bat hiru elementu horien artean oreka bat bilatzea eta egitasmo bat osatzea. Bi helbururekin, edo bi helburu azpimarratu nahiko genituzte, batetik turismo eredua behar definitzea edo bintzat hausnarketa hori konpartitzea eta denen artean osatzea, zen ikusten gaur egun badala ez baian dagoen kontu bat eta denen artean esan dugu bezala hori definitzea edo ikustea eta laneratzea, eta bestetik toki zera eratzeko oinarri horiek jartzea. Bi helburu horiek izango genituzke hausnarketa prozesu edo elkarrizketa prozesu honekin. Turismoak tokiko garapenaren ardatza esan dugu dela, eta horretik hausnarketa, gogoeta, elkarrizketa fase hau irikitzea beharrezkoa iruditzen zaigu, udaletxetik. Usurbildarrok eroso sentitu behar dugu estrategi eratzen daigean estrategi honetan, eta hortarako elkarrizketa beharrezkoa da. Errelato propiotik abiatutako egitasmoak osatu nahi dugu eta denen artean osatutako egitasmo bat, Orduan, parte guztien artean osatutako egitasmo hau iten juteko, bitarteko desberdinak jarriko ditugu, edo fase desberdinetan, urraz desberdinetan osatuko dugu. Batetik saio presentzialak edo ingo ditugu, bat elementu edo parte hartzaile pribatuak turismoarekin lehen osan dugu, turismoa ez dugu gaur hasiko eta gu etorko gaunean eta guk nabiatuko dugu, turismoan dabilen jende asko dago, zerbitzu batzuk ematen dituzten eragile batzuk baditugu, eta horiekin alde batetik eta bestetik kultur eragile edo herritar bezala ere
eragile horiekin. Saioak hemen izango ja, Otxonean, gaur online toki honetan, eta helburua izango da hori ez. Guk nolabait azken hilabeteotan indegun hausnarketa hori konpartitu eta batez ere behaiekin batea osatu eta behaiekin estrategia hori osatu eta ekintza planoraino iritsi. Horiek nolabait saio presentzialak izango dira edo saioak, baina baita ere inkesta bat jarriko dugu udaleko webgunetikan sarrera izango duna, eta galdetegi hortan percepzioak, gure herritarren percepzioak, herritarrak zer nahi dugu listaratu arazi, zer nahi dugu gainontzekoekin konpartitu, zein da guri usurbilen turismoa zitzeiten aztegarrian, ze etortu zaigu burura, ze iritsi zaigu dala konpartitu behar duguna guztiekin, eta ze modutan ere ez. Ze garrantzi ematen dion zenbait kontzepturi, inkesta oso motxa bat, oso intuitiboa, nolabait ez da gauza sakantasunetan sartzeko, baina bai horrek emango dugu pistak, herritarrak ere nola ikusten duten, nola bistaratzen duten. Orduan, bi tresna horiek izango ditugu, bi erabiliko ditugu, eta behin hortikan ateratako ideia ekarpen hausnarketa edo zerkin, ekintzekin osatuko dugu bai laro estrategikoak eta baita ere ekintza plan bat. Orduan bukaeran osatu eta nahi dugun ekintza plan hori aurkeztuko dugu eta horrekin abiatuko gea baita ere datozen urtetan landu nahi dugun bideak jorratzen. Hori izango da pixkat plan honen nondinorakoak edo egitasmo honen nondinorakoak eta pixkat igual aurtenek eta bidek esplikatuko dugute ez benetan egin dugun hausnarketa horiek, Xaberrek ere ja zertzela luzeak eman ditu, baina igual adorni teknikoagoa edo Gai bati heltzea, turismoari, eta heltzea borondate sendo batekin dela jarduera hori bere lurraldean eta batez ere bere herrian bere auzokoen artean nola garatu eta nola finkatu. Sortu behar dituen emaitzak egokiak edo balekoak izateko. Eta bigarrena noski guri tarte bat egitea hori gauzatzen eta bermatzeko. Udalak azaltzen duen ikuspuntua berria da, edo berritzailea da. Esan bezala, heltzen diolako gertatu baino lehen eta beraiek kontzat ematen dituzten irizpide batuan gertatzeko. Eta horretarako eskatzen digutena guri da hori ala izan dadin beharrezkoak diren edukiak sortzea. Baina gainera, eduki horiek aukeratzerakoan, normalean, aukeratzen beste toki askotan aukeratzen diren elementuak, beti dira, ez dakit, kasi mistikoak, iraganezkoak, ikutu ezinean. Bakoitzak, bakarrik jende jakin batzuk deszifratu ditzakena. Eta hasiera batean ematen du hori ere Usurbilen gertatu behar dela, ze Usurbilen azkenean da herri txiki bat, mendien artean presi galduta. Usurbil dago Donostiatik 10 minututan, Usurbilgo jendea aspaldi ez du eramaten hori txapela, eta eramaten duenean da munduan ibiltzeko, eza esaten duen bezala. Eta horregatik eskertzeko da, Usurbilak bere burua ezaugarritzeko aukeratzen dituen elementuak izatea garaikideak, kultura garaikideari lotutakoa. Eta hori aurrera pauso handia da turismoaren gertuko panorama. Orain, guri eskatzen zaiguna da hori nolabait erritatzea, gustu minimo batekin hornitzea eta horrela sortzea Usurbil
ontzat, edo haientzat propio hartzen dituzten ikur berria, errelatu berria, biek azpimarratu dute ere, jendearekin kontaktua azken batean sortu behar duguna da historia txiki bat, eta bat garrantzeko usurbildarrak aintzat hartzen dituena, eta balekoak jendearen aurrean partekatzeko. Usurbildu jendeak kanpora doa, eta kanpoko jendea ere etor daiteke usurbildu. Ez alferri, edo ez estenatoki estatiko batera, edo ez bakarrik autobus baten geldiune teknikoa komuna bilatzen, baizik eta jetxi, ezagutu, zerbait jaso eta zerbait hori eraman. Zerbait hori gagun guzti behar dugu. Haiek esan duten bezala, ekitatu gara ingideekin, garren mendeko eta bat mendeko euskal sortzaileek usurbilen utzi eta utzi duten arrastoa eta gaur egun duten arrastoa jende gutxi espero du, eta baita ere beste elementuatek dela lurraldea. Gaur egungo paisaia, pasai guztia bezala, ez dira naturala, guztiz artifiziala dira. Gizakiak sortitulako. Eta hori bere baitan balore bada. Eta egoera sortu du, egoera ederra, estetikamente ondo onartu dago da, eta Usurbil bere ibaia eta bere berdearekin badu zer kontatu eta zer partekatu. Orduan, nolabait jasotzen dugu mandatu hori gauzatu beharko ditugu edukiziatzen. Eta esan bezala, guretzat guztiz positiboa da, udalak planteatzen duena ez gero iraganari begira, etorkizunari begira planteatzen du, nola proiektatu nahi dute Usurbil, gaur egun Usurbilak, eta beti ere, honen guztien helburua Usurbilera da, eta Usurbilen gaur egun biziren jendea. Hori izango da, koordinataren esatia, eta beste lanaren esatia, izango da, guzti horren legalizazioa eta lurraldean txertatzea eta negutzea. Nire ematen duitza, pasatzen diezela, gutxi gehiago esan dezaket, ez da, gure lana da, hemen hitz egin dara, bideratu, bideragarria egin eta gauzatzen. Eta bideragarritasun horretan, nik uste dut ere gizarteak eta ez bakarrik Usurbil barrutik bezik eta Usurbil bere testuinguruan nola funtzionatu dezaken ulertzea. Eta zerbait aipatu da, ez da, batetik zein gertu gauden hiriatik, edo zergatik ona etorri. Eta niri iruditzen zait gure hausnarketan eta orain ere partekatu eta kontrastatu nahi den hausnarketa horretan, merkatuan funtzionatzeko singularitate bat behar da. Ze bezala izango ginateke beste bat gehiago zerrenda horretan. Eta argi dago Usurbilek ez duela beste bat gehiago izan nahi, ze gainean beste bat gehiago horrek ez du funtzionatzen jala. Hori horrela. Gaur egun merkatuak nola funtzionatzen duen eta gizartearen eredu ekonomikoak turismoan nola funtzionatzen duen ulertzen oso garrantzitsua da guk nahi dugun eredua bideragarria egiteko. Eta gure lana ere hori izango da. Eta hortaz, egin dugun hausnarketa lehena zergatik kultur garaikidea hitz egin da, euskara, euskal kultura. Guztiak hemen badaukagula gure izaeraren berezitasun bat. Eta merkatuan agertzeko aukera emango diguna zen dago kultur garaikide lerro hori da herrikoia bere baitan. Ez da hor daukagu oso joku interesgarria, niri iritsi zait. Eta merkatuan batetik esan dugu Donostiatik oso gertu gaude Donostia, hiri kultura, hiri munduko hiri bat izanik eta turismo hori erakartzen bat bere, iruditzen zaitu Usurbilek oso ondo bai osagarri eta bai berezitasunagatik ez aukera interesgarri bat aurkeztu eta irabaziko duela. Edo gutxienez duela hori bermatzea denez, hortan aldegineko gera. Eta iruditzen zaigu izango dela ekarpen bakar bat, eta horrek ilusioa sortzen du. Bai turismoaren eredu
esan duzu berritzailea dela, eta uste berritzailea dela. Kulturaz eta garaikideaz oso gutxitan hitz egiten da gure herrian turismoz hitz egiten denean, eta nik uste dakagula proposamen bakarra eta berritzailea. Eta bestetik, lerro aipatu dituzu, batez ere ez, eta bestetik ere, hiritik hain gertu eta hiria bilakatzen danen ez eredu hortatik hain gertu, herri bizitza, gure paisai, euskal paisai horretan daukagun zein da Herrilua, Sagarra, Baserria, euskal paisaia da, eta hori bere baitan ere bere erara usurbilek adierazten duen proposamen bada, eta hori ere landu eta disfrutatu nahi dugu. Ze hemen gauza da zerbitzu batzuk sortu nahi ditugu, asko gustatu zai Xaberrek esan duenean turismo interakzioa da. Nik uste historikoki denak bidaiatu dugu, gizakiaren bere baitan dagoela, eta beti partekatu eta jaso egin dugu ez. Eta gian da oso eredu natural, eslogo horretan oso antziniko, baina berrituta azaltzen den eredu berri batera ez. Dala, etorri ikasi egon patxadaz ezagutu eman eta jaso. Piskat, guzti hori zerbitzu eta bilakatu nahi dugu, ze bideragarritasuna zitzaiten dugunen esan nahi dugu baitaren diversifikazio ekonomiko bat edo ez, baitere herriari alor horretan ekarpen egingo dion eta bertan dauden eragilekin garatuko den lan bat dela, hori izango da gure papera. Eta, nik ez dakit asko geratzen zaidan esateko berritzailea berriz ere ez, innovazioaren berritzailearen inguruan iruditzen zait ere usurbilek egin duen hausnarketan eta proposamen honetan badagoela elementu bat importantea dela adimentsua izan nahi duela bere proposamenean, hau da gaur egon gizarte aurreratu batean edo ez aurrera edo adimentsu izan nahi edo bideratu nahi ditugu era inteligente batean gure proposamen guztiak eta horrek ere esan nahi du tresna berriak, teknologia, era berrietan sartuko dugula gure lana, gure egiteko era. Orduan, uste elementu berritzaileak behar duela aurkezten den proposamen honetan, izaera finko batetik, eta espero dugu